Beno, zatiki algebraikoei egingo diogu. Konkretuki bideo honetan, zatiki algebraikoen simplifikazioa aztertuko dugu. Baina, lehenago, jakin behar dugu, zatiki algebraiko bat zer den, bai? Eta ikusiko dugu ere, ondorengo bideoetan, zatiki algebraikoen inguruan zer aztertuko dugun. Orduan, zatiki algebraikoa. Bi polinomioen arteko zatidura adierazia da. Bai, hor ikusten dugun bezala, beko adibide horietan, hiru adibide horietan, polinomioen arteko zatikiak ditugunean, zatiki algebraikoa deituko diogu, bai? Eta aztertuko duguna izango da, zatiki algebraikoen simplifikazioa, zatiki algebraikoen arteko batuketak enketak, zatiki algebraikoen arteko biderketak, eta zatiki algebraikoen arteko zatiketak. Az gaitezen zatiki algebraikoen simplifikazioarekin. Bueno, kontutan izan behar dugu, zatiki algebraikoetan, zatiki arruntekin erabiltzen ditugun prozedura berdinak erabil ditzakegula. Eta zatiki arruntekin egiten genuen moduan, simplifika badaitezke zatikiak simplifikatu behar dira. Orduan, hemen daukagun beko adibide hori, simplifikatzen ahaleginduko gara, bai? Orduan, lehenik eta behin, egiten dugun lehenengo gauza, bai, goiko polinomioa, bai, bekoa, faktorizatu behar dugu. Orduan, lehenengo pausoan, egingo dugu beti, faktorizatu polinomioak, bai? Orduan, faktorizatu. Bai. Hau da, polinomioak biderkagai aliketa simpleenetan jarri behar ditugu. Beraz, biderkadura simpleak lortuko ditugu lehenengo urratz moduan. Orduan, az gaitezen, goiko polinomioan. Iru x berriru, iru ezin da faktorizatu, x berriro ere dagoen moduan utxiko dugu, eta x gehi bi berbi, jarri dezakegu x gehi bi bider x gehi bi moduan. Bai? Vale. Badukat goiko polinomioa biderkagai simpleetan. Orain, bekoa. Amabost, faktorizatu daiteke iru bider bost moduan. X dagoen moduan utxiko dugu, eta x gehi bi ere ezin da gehiago faktorizatu. Beraz, badaukagu ja gure polinomioa faktorizatuta. Behin, faktorizatuta, egin behar duguna da, simplifikatu daitezken gauzak, simplifikatu. Beraz, bigarren urratz moduan, egingo duguna izango da, simplifikatu. Bale. Zer simplifikatuko dugu? Zenbakiak zenbakiekin eta letrak letrekin, bai. Goian eta behan errepikatzen diren zenbakiak edo letrak simplifikatuko ditugu euren artean. Orduan, nik normalean simplifikatzeko edo goian eta behan kentzen ditudan elementuak errepikatzen direlako kolore bat erabiltzen dut. Bai, normalean, berdea edo besteren bat, gorria ez. Gorria normalean erabiltzen dut gehiago akatsak zuzentzeko eta orduan nik berde ez egingo dut, bai. Orduan, goiko polinomioan irua eta beko polinomioan ere iruko bat daukat, beraz, goiko iruko hau, beko iruko honekin simplifika dezaket. Xen artean ere, ikusten dut, goian x berriru daukadala eta behan x bat, beraz, beko x hau, goiko x batekin simplifikatzen badut, goian geratuko litzaizkidake 2x. Eta goian ere, daukat pakete moduan x gehi bi biderkatzen, eta behan ere bai, beraz, goiko x gehi bi pakete bat, beko x gehi bi honekin simplifika dezaket. Orduan, behin simplifikatuta, zer geratuko litzaidake? Goian geratuko litzaidake x berbi eta x gehi bi. Eta behan, guztia joan da, bosta ezik. Eta behin, simplifikatu dugunean, ja, gehiago simplifikatu ezin dugunez, azkenengo pauso moduan egin dezakegun beste gauza bada, zeo zer eragin bada daiteke eragin. Kasu honetan, orduan, hirugarren pauso moduan, jarriko dugu eragin berriro, bale? Eragin. Goiko polinomioan adibidez x berbi, x gehi bi guzti horri biderkatzen dagoenez, egin dezaket biderketa bai, x berbi bider x eta x berbi bider bi. Beraz, geratuko litzaidake, x berbi bider x berriru, eta x berbi bider bi x berbi, eta behan bostekoa. Bale, hauzi izango litzateke, hasierako polinomioa faktorizatuta, osea, simplifikatuta. Emaitza hau eta hasierako polinomioa, osea, zatikia barkatu, zatiki baliokideak izango lirateke beraz. Bale, hoene dira pausoak lehenengo faktorizatu,
goian eta behan. Ondoren, alduguna simplifikatu, eta maieran, ja, simplifikatu ezin dugunean gehiago, eragin zatikia, bai? Bale. Urrengo honetan, ikusi aztertuko dugu batzutan egiten dituzuen akatsak, bai? Orduan, kontutan izan, elementuren bat simplifikatzeko, goian, goiko guztiari biderkatzen egon behar duela, eta behan ere, beko guztiari biderkatzen egon behar duela. Bestela, ezin da simplifikatu. Bai? Orduan, gure lehenengo adibide honetan, ikusten dugu, 3 eta x daudela biderkatzen goiko guztiari, gainontzeko guztiari x gehi biri, bai? Eta behan ere, bakarri dagoenez ere, beko guztiari biderkatzen egongo litzateke. Beraz, simplifikatu dezaket hemengo 3 honekin, eta x-ekin. Eta geratuko litzaidake x gehi bi. Bale, hau, honela egingo litzateke, bai? Beko polinomioan, bigarrenean berriz, ikusten dugu ere, goian, 3 eta x biderkatzen daukadala x gehi biri, baina bostari ez, gehi bost horri ez. Beraz, ezingo genuke simplifikatu. Bai, ezin dugu hau egin, lehen bezala. Zeren goiko 3x ez dago guztiari biderkatzen. Beraz, hau ezin da egin. Bai, eta batzutan egiten duzuen akats bat da. Orduan, hause ezin da egin. Eta 3. adibidean ere, 3x gehi bost daukat, zati 3x. 3x hori, goikoa, ez dago goiko guztiari biderkatzen, ze gehi bost ere badago. Orduan, ere, kasu honetan, ezingo nuke hau egin, bai? Hau, ezingo litzateke egin. Bale? Simplifikatuta egongo litzateke dagoen moduan. Bale. Orduan, barkatu, labur bilduz, pauso bat falta zitzaidan, bale. Labur bilduz, zera. Zatiki algebraikoak simplifikatzeko lehenengo, faktorizatuko dugu. Orduan, biderkadura simpleagoak lortu, bai? Orduan, horretarako, gogoratze dizuet, aurreko bideoetan ikusi genuela, faktorizatzeko polinomioak, faktore komuna ateratzeko prozedura bat ikasi genuela, eta baita ere biderkadura nabarmenak erabiltzen ditugula batzutan, bai? Orduan, faktorizatzeko bi prozedura hauek erabiliko ditugu, bai? Hori izango litzateke lehenengo pausa. Eta bigarren pauso batean behin faktorizatuta simplifikatzea. Baina kontuz, simplifikatutako elementuak guztiari biderkatzen egon behar dira. Bai goian eta bai behan, bai? Eta behin ja simplifikatu dugunean, 3. pausoa izango litzateke eragin berriro, bai? Orduan, guazen hemen daukagun adibide honekin, bai? Nik goiko polinomioan fijatzen banaiz, konturatzen naiz, zenbakien artean, 3 batu gai hauetan, 3x berbi gehi 6x gehi 3, zenbakien artean atera dezakedala aman komunean 3ko bat. Bai? Faktore komun moduan. Beraz, geratuko litzaidake, lehenengo batu gaian 3 ateratzen badut x berbi, bigarren batu gaian 6x neukan 3 atera badut, 6 zati 3 2x, eta 3. batu gaian 3 neukan ez 3 zati 3 atera duena, barkatu, bat. Bai? Eta bekoa ezin dut gehiago faktorizatu, beraz, dagoen moduan geratuko litzaidake. Bai? Bale, orduan, egin dudan hemen lehenengo pauso moduan izan da, gure pausoetako faktorizatzeko faktore komuna ateratzea, beraz, bat puntua, bai? Bale, ondoren, fijatzen arretaz begiratuta, konturatzen zarete hemen biderkadura nabarmen bat aplikatu dezakedala. Bai, alegia baturaren karratua. A gehi B berbi dala lehenengoaren karratua gehi bi aldiz lehenengoa bider bigarrena gehi bigarrenaren karratua. Bai, orduan, 3koa hor geratuko litzaidake, eta A berbi baldin bada x berbi, badakit A izango dela x, eta amaierakoa B berbi bat baldin bada, badakit B izango dela bat. Eta konprobatuko dut, bi aldiz A bider B ematen didan, hemen erdiko hau, 2x, bai, orduan, bi aldiz x bider bat, 2x ematen du, beraz, bada biderkadura nabarmen bat, orduan hau guztia jarri dezaket, x gehi bat, berbi moduan. Eta bekoa dagoen moduan, bai? Beraz hemen, erabili dudana izan da, biderkadura nabarmen ateratzena, gure pausuetako bat bi puntua, bai? Eta horrengo puntua, bigarrena, izango litzateke simplifikatzearena. Beraz hemen orain, simplifikatu daitekena, simplifikatuko dut. Kasu honetan, goian x gehi bi pakete hori berbi daukat, bai? Eta behan badaukat ere x gehi bat.
pakete bat. Orduan, goiko x gehi bi bat, hemengo bat, kendu dezaket beko honekin. Eta geratuko litzaidake beraz, 3 bider x gehi bat. Eta, azkenengo pauso bat, behin ezin dudanean gehiago simplifikatu, azkenengo pausoa da berriro eragitea, bai? 3. pausoa beraz. Eta, orduan, 3ko x gehi bat biderkatzen dagoenez, egin barkot 3 bider x eta 3 bider bat, bai? Berriro eragin. Orduan, geratuko litzateke 3 bider x, 3x, eta 3 bider bat, 3. Hau izango litzateke gure amaierako polinomioa, bai?